Agirre Jauregia eta Jaialai etxea. Baserritarraren aurrean eta Matxin plazaren barrenaldean dago Agirre Jauregia, 18. mendeko eraikina, arkitektura estilo desberdinak nahasirik dituena. Alde batetik, beheko 2 solairuetako neoklasikoaren austeritatea, bestetik 3. solairuko leihoak, beirazko begiralekuez inguratuta, errenazimendu garaiko logia elkarteak ekartzen dizkigutenak gogora. Etxe guztiaren itzulian aurkitzen ditugu osagai desberdinak, esate baterako atzeko aldeko ataria, zutabe klasikoek eutxita, edo banoak, molde gotikoetatik eklektikoetaraino erakusten dituztenak. Foruen enparantzako gainerako etxeek ez bezala, Agirre Jauregiak bazuen bere baratza, fruta arbola eta guzti bertakoen kontsumorako. Jauregi baserriantzeko zerbait izango zen. Baserrietako leihoetan gurutzeak jartzen zituzten zorte ona ekarri eta txarra uxatzeko, eta Agirre Jauregian ere burdin sare barrokoak aurkitzen ditugu behe solairuko leihoetan, gurutzea josita dutenak leiho buruaren parean. Zorte ona ziurtatua dago beraz. Gaur egun, kultura etxea da, eta bertan daude musika eskola eta beste hainbat zerbitzu. Kalearen bestaldean, Aita Elorriaga 2 eraikina dago, Antonio de Araluzek eraiki zuen, Mungiako udaletxea eraiki zuen berberak. Garai hartan, modakoa zen lan estilo neokantabrikoa izan zuen inspirazio iturri. Gerra garaian, suak hartu zuen eta eraberritu egin zuten. Errepara jozu, gauza bitxia da eta etxaurrea bakarrik duela apainduta, kalera ematen duena, jende guztiak ikusten duena. Gainerakoak, inork ikusten ez dituenez, ez daude edertuta.